Arendabarra taldea. Bai, potzak eta bueno, printzesas eta zorgina edo, bai, ipuineko pertsonaiak, bai. San Javier Elizakoak gara eta gure Karlosa Gabriela Begia da. Aranoko auzokoak gara eta, bueno, aurten Drakula tokatu da. Hasi ginen, ni daramat 20 egun laguntzen eta, bueno, hasi dira ja igual hilabete eta erdi gutxienez. Eta gero beste talde bat dago dantzatzeko. Prestatzen dute dantza eta hori, eta gero asteburuetan esaiatzen dugu. Hasi ginen abenduan. Idea abuztuan adostu genuen adibidez. Bai, baina egiten abenduan etorri ginen eta, bueno, gehiago lan egiten dutenak haiek dira. Gu baino, baina, bueno, marrazkia azken astean daude. Daukagu jendea diseinatzen duela karroza guztia eta egiten dutena. Hemen tailerrean gaude 20 pertsona edo. Gertatzen dena, bueno, egun guztietan ez gara etortzen, ez? Noizean behin, igual 5 edo 6 pertsona gaude. Eta, bueno, segun eta beste batzuk etortzen dira asteburuetan, beste batzuk lan egunetan, egin adibidez ez duetak egin ditu. Beste bat dago, elektrikaria da hori, Tomas, eta ikusten duzuenez, hori gertatzen dira, beste batzuk. Adibidez, neskatoak oso egiten dute eskulanak, eta loreak eta ondoak egiten prestatzen dute beraiek. Bueno, grafiteroak ere etortzen dira, hori ja kontratua dauzkate, ez? Bai, enkargatzen dira. Utzi eta gero hurrengo urterako plataforma utzi. Bai, azkenean ondo pasatzen dugulako eta, bueno, disfrutatzen dugu eta hemen sartzea izan zen marrazketa gustatzen du zaigulako, orduan, izan genuen, zatu.